argi dago, oza da, batez ere oroitzapenerako eguna, oroitzapenera espotu bat zaizkizu burura, eta egun simbolikoa da, ez da bakar niretzat. Euskal Herri osorentzako simbolikoa da, Santi eta Josuren urtemuga dira, eta gara hauteskundei begira garrantzitsua da, egoera politiko aro berri honetan Amaiurrek ez dakit nahiko apustu berezia eta indartsua egingo du, eta egun berezia izango da. Batez ere, ikuste herri honen hitza Madrilera eramatea, eta behingoz Madrilen eskatzera Euskal Herriko eskubideak errespetatu daitezen eta erabakitze eskubidea, ez? Eta nik uste hori dela batez ere Amaiurren erronka nagusia. Herri honen hitza Madrilen arte eramatea. Nik uste lehenik eta behin gazteria desaktibatzen saiatu direla uneoro, eta horrekin lortu izan dutena da, mesfidantza hori sortzea bai politika gintzan edo bai ergintzan, ez? Eta nik uste Amaiurrek benetan Madrilen eramango duena da, gazte mesfidati horien benetan hitza, ez? Eta benetan zer nahi duten, zer kezka dituzten, ez? Eta Euskal Gazteria badauka holako berezitasun badela indartzeko, berrindartzeko kriston erraztasuna duela. Eta ikusita azken hamarkadetan, batez ere azkenengo 15 urteetan nola kolpatu duten oso Gazteria. Ez, nik uste badaukala hor zozer berezia herri honetako gazteriak, eta nik uste jakingo duela ondora entzuten, ez? Eta Amaiur bada tresna bat benetan Euskal Herriko gazteen hitza eta benetan kezka eta eskubide urraketa horiek errespeta daitezen eskatuko duen koalizioa. Nik uste Amaiurrek lehen esan bezala, ez? Islatzen duela herri honen hitza eta gazte mesfidati guzti horiei izan honeke aro berri batean gaudela, eta badela garaia benetan gure herria eraikitzen hasteko, eta indarmetak eta sortzeko unea dela, orduan benetan ilusioz eta konpromisoz eutsi behar diegula erronka honeri, eta ez dakit, benetan guk ditugun kezka guztia gazte bezala, ez? Lan prekaritatea, patriarkatua, gero bai hezkuntza sistemaren privatizazioa, ez? Orain azken aldean bai entzuten dugu horren inguruan 15 eta mugimenduaren inguruan, eta baina uste benetan ahotz hori eramango duena Amaiur izango dela Euskal Herriko gazten argi dago, ez? Ikusten dute hemen bai PNV-ek eta bai nola beraiek eraiki duten guzti hori ez pikutara doala. Eta batez ere da, Amaiurrek lehenengo momentutik egia esan duelako eta benetan herrian oinarritu delako, ez? Herriaren hitza respetatuz, ez? Lau politikarik esan dakoan oinarritu delako, eta nik uste hori garrantzitsua dela, ez? Amaiurren atzan herri bat dagoela eta herri baten oihua dagoela, benetan Euskal Herriak zer nahi duen eta zer aldarrikatu nahi duen. Eta hori garrantzitsua da, eta nik normala deritzot beste batzuk urduri egotea, ez? Eta argi dago, emaitzetan ikusiko dela. Bai, eta aurretik ere komentatu izan dut, ez? Jendearekin, eta badela erabat esperak utzitako bide horri jarraipen bat emateko. Berak hasi zuen borroka bat eta erail zutenean, ezin izan zuen jarraitu beste asko bezala, ez? Eta orduan bada erabat lekukoa hartzeko, eta nik ilusio sartzen diot lekuko hori. Kasualitatea edo ez, niretzako Amaiurre izena oso berezia da, ez? Bai Aiterren errautu bertan duta zelako, bere garaian ere aitak eta beste batek herri batasuna konbai nazionala bertan aurkeztu zutelako, eta gero ere ze simbolo den Amaiur, ez? Amaiur da independentziaren simboloa, eta hori, nik uste herritar orori burura etortzen zaien hitza dela Amaiur entzutean, ez? Bai Nafarroako erreinuan eta bai Euskal Herri osoan Amaiurrek independentzia esan nahi du, eta bada izen apropos bat hauteskunde gutarako.